Ba, iparraldean dauden kapital zentrola joteko tendentzia duko dute. Orduan, krisia larriagoa da herri pobreetan. Euskal herri aberatzetan gauzatu da krisia, baina bereziki sufatzen dute herri pobreetan. Egoera horretan, mila eta milioika euroa, saltzen da bitute Banko Zentralek, Estatu Batuetako Reserva Federala, Europako Banko Zentrala, eta beste potentzia emergente Banko Zentrala, da bintzate bideratzen bankuak salbatzeko, sistema finanziarioa salbatzeko, gero eta mila eta milioiko dolara denbora guztietan. Eta oso kurioso da, esate baterako, momentu honetan da, eta bintza 2008 inguruaren bukaeran eta 2009 urtean hasieran, ba, Estatu Batuan 800 milioi dolar bideratzen ditu bere moneta sistema birfinanziatzeko. 1.000.000 bere industria automotriza salbatzeko. Badakitzu Ford, General Motors eta horiek Estatu Batuarra daiela. Europar Komisioa 200 milioi euro bietatzen ditu bere moneta sistemara. Eta 2 milioi bideratzea eztabaidatzen ditu. Oso kuriosoa da zergatik, milenioen hasieran, Nazio Batuak ezarri zuen plan bat. Plan bat esan ez, bueno, hemen bosekean da bienan, bosekean dagoen burtza oso handia da munduan. Daude 800 milioi persona. Eta eskatu behar ditugu 70 mila dolar azkenean soluzio gai bide emateko. Eta gutxinez, ba, ia orgozetaren ondorioz, ia 70 mila persona giltzen dira egunero. Eta gutxinez hori oztopatzeko. Eta estatuaren erantzuna izan zen, ez dago dirua. Ez dago dirua gotarako. Alderantziz, 70 mila dolarra ez. Diru pila bat, hori baino askoz dirua, zerte baterako erabiltzen dute sistema finanzieroa salbatzeko. Erabiltzen dute. Egoera berrien aurrean, bankuak eskuratzen dute, bale, diru pila bat. Eta zer egiten dute bankuak? Eta inor ez du plaza bat zen zuten banko publikoak izan behar direla, ero kontrol soziala dut ibea dutela, eta ezin dutela egin gehiago, egin dutela. Ez ez alden antziz, ebaten dute botere guztiak. Eta botere guztiarekin bankoak jarretzen dute egiten, betik egin egin dagoa, espekulatzen. Eta espekulazioen zer egiten dute? Ba, moneta, baliabide berriak erabiltzen dute espekulatzen jarraitzeko, arriskoa ekiditzeko moneta sistematik kanpo inbertitzen dute beste sektoretan. Inbertitzen dute elikagaien sektoretan, petrolio sektoretan, eta deuda publikoaren sektoretan. Estatu aurra daukaten deuda publikoaren sektoretan. Inbertitzen dute. Eta jarretzen dute espekulatzen. Eta hortik ateratzen dute espekulazioa mundorioz, ateratzen dute bere errentagarritasuna. Eta baita ere, eta eskandalagarri izan zen, nolan, aprobetxatzen dute, hainbeste dirua, eskuratutako diru guztia, izugarrizko dividendoa banatzeko. Izugarrizko beraien kuadro eta zuzendari zorrata oso handiak eta zerri handiekin ordeinduko diete bat ere. Orduan, hori zentazkina banku jarrera eta banku erantzu. Horren ondorioz, prozeso estatuko estatua sorpetzen ditu, eta porrot, ezen bat, estatuaren porrot posible baten mehatxoa gertzen da. Zerte estatuak gelitzen dira, azkenean gelitzen dira, izugarrizko zer publikoarekin, eta gelitzen dira, desfondan. Ez daukate izan. Eta egoera berri horretan, daukago, fondo subiranoan krisia. Fondo subiranoan krisia, fondo jabein krisia. Azkenean, banketxe handiak eta industria enpresa handiak salbatzeko erabiltako diru publikoa bilioita bat ordaindu ezineko zor publikoa sortu dute. Eta nola gelditu dira. Bazerte baterako, 30 herrialde garatuenen zor publikoa, 2010ean, beraien barne produktu gordinaren bezain ongia da. Enutik edo. Nahi du esan, herri garatuetan, produzio osoa, saldu egin behar dute osoa, nahi gau dute ordaindu bere zor publikoa. Zerdoten nahi bide gaute, zorratun dugu. Eta hori da, banko etxei emantako diruaren ondorioa. Estimazioen arabera diru publikoaren 20 bilioi dolarra, baino gehiago erabili dira sistema finantzarioa horrokaren dati zaldatzeko. Batzuk ematen dute lesperat bat, danok ematen dute 10 bilioi eta 20 bilioi artean. Zerte bat, hain izun presupatikatea da. Gogora ezagun, lehen esan dakoa. Buskat, kosetia salbatzeko eskatutako
irrogeta mar milioi, irrogeta mar mila milioi dolarra, hori gozetea konpontzeko ez egoen dirua, eta hori hori milioi, amar milioi, pero ama bost milioi, milioi dolarra erabili dukeda, azkenean, sistema finanzario zabatzen. Diru publikoarekin, banketxeak, beraien jarduera zor publikoaren merkatua lekoa datzen dute. Eta bereziki egiten dute erazu berri bat. Nindauketan negozioa, eta daukate erazua, erosio, daukate negozioa, ba, estatu aula horietan, zor publiko mila daukaten estatuetan. Eta hortara jaten bat dugu. Eskualde Europako herrialde periferiko fondo gure jabeekin espekulatzen dute. Zorpetxe handiko herrialde, gero eta errentagritasun handiago ordaindu behar dute, borro berria jaukitzeko. Eta badaketxo hor prima errezko dagoen, eta prima errezko horren arabean, txate baterako, ba, interes gero eta handiago ordaindu behar dute, nahi badute, estatu horiek, eta dute bere zorra, konpontu. Eta nolan, barnean egita talatzen dirurikoa, iraun bizitzeko, kanboti eskuratu behar dizte dugu. Eta dokatea problema estrukturala. Herrialde batzuen diru publikoa, suprain, hipoteken ordezko bihurtzeko arriskoa da. Nahi du esan, azkenean, herrialde horien bonua, esaten bat gaurko grekoen bonua, ez dira, ezer balio, gera eta gehiago txikinkeriarekin identifikatzen da. Eta inoz dugu. Nola funtzionatzen du asuntua? Banko zentralak ematen du maileko banketxei. Oso interes merkean. 1,25 interes. Banketxeak alderantziz prestatzen dute estatuei interes asko zanbiakoa. Eta erabiltzen dute hautasuna interes gehiago kobratzeko. Estatuaren hautasuna, esate batzuk interes gehiago kobratzeko. Eta nola interes gehiago kobratzeko? Herri horiek ordaintzen dituzte, eskate horiek, eskate interesa zaundiak, baina gertitzen dira deskontatu. Orduan, FMI, nazioarteko moneta fondoa, eta Europar Batasuna aplikatzen dute, ezin dut ordaindu, orduan, doriketa planak izarri behar dugu. Kampo zorran Amerika Latina plantatutako berdina da. Zerte bat erako, eta antzerako filosofia berdina da. Ajusteak plantatu behar dugu, eta ajusteak egin. Horrela, ipentsen dute, azkenean, ajustearen filosofia oso erreza da. Atal behar dituzte hirua. Nuntik atal behar dituzte hirua, murrizketa sozialatik eta privatizazioetik. Eta privatizazio eta murrizketa sozialatik ez baute egiten, ba, ez dute ugiko gehiago diru gehiago. Burda, zigorra duko dute. Nazioarteko kapitalak ez dira gehiago jungo leku hori, horretu hau zara. Dutxe planen aplikazioak, errealde hauen kolazio ekonomiko eta sozialatik. Onela, krisiari oskar eskarpatzen dute soldatapeko sektorean eta bizirik irauteko erakurtze gutxi duten biztan egiten. Azkenean, Amerika Latinean pasatu zuen bezala, ordaindu behar dute zaharrak, ordaindu behar dute langileak, ordaindu behar dute langabekoak, ordaindu behar dute gazteak, ero lan ez duten jendea, eta ekonomia murgilduan, iraun bizitzeko ekonomia murgilduan dute. Hori, sektori hori ordaindu behar dugu. Hori da betizu. Nik ipin dut esate bat erako gauko kresiari eskatzen dira. Eta kresiari eskatzen dira, bat batetik, murrizketa gazko publikoa. Hogeita sortzi mila milioi, azteko edo zein aukera mitotzen dut. Hogeita sortzi mila milioi gazko publikoetik atalera. Eta hortarako zer egiten dute, egun eta berogeita bat milioen empleo publikoa desagertu, hori da, empleo publikoaren laudena, eta gero, soldata murrizketak, prestatzu sozialen ezabaketak, osasun gastuaren gutxiagotzea, erretiroen kongelazioa eta hori dira, hori. Beste aldetik, privatizazio. Eta pentsatzen dute privatizatuz, eta privatizazioa ondorioa eskuratu dituztela, kalkulatu dituzte, berogeita bat milioi euro, gutxi gura bera. Hortarako, privatizatu behar dituzte, sortzi eta berogeita bat portu, eta emeretze aeroportu, autopista, trenbideak eta kasinua, banketxeak, ura kudeatzeko enpresak, ura zerbitzu publikoa da, eta ura privatizatuz egoera oso larria dirua ez daukaten jentia hori, del sektore desfavoreitzatu, desfavoreitzatu, zartu nintzako izin zen daiteke. Orduan,
Virginia Refinería, Kampania Elektrikoa, Loteria Nazionala ere, ezkenean privatizatu dute. Eta zeregan egoera, zeregan egoera, alde batik, neurri batzuk ondo daude, beste batzuk ez daude ondo. Profesionalei, autonomoei, bondaztun ezin inmobiliario zerta bat, aplikatzen dute, baita ere, patrimonio inmobiliario dute den diari. IBA aplikatzen dute, barne erantzi zer da. Da IBA hori egoera taberna eta petentzen dako eta beste lekoetan, lan informala ezabatu nahi dute, ez dakitu, lan informala ezabatu dezakezu, baina lan informala egiten dutenek ez dute egiten kapritxos. Da, ezerrez bizitzen ez direna, baina bizitzen direna, iraun bizitzeko egiten duten, faktura ekonomiko. Orduan, hori suprimitzea da, pentsa esan, eta beste nundik horren ondori. Eta hori da gutxi gora berak Greziari gaur egun eskatuta. Zor publiko alternatiba, bau da alternatiba, eskin nire egin dute mena estraketa simple bat. Esan zenta simple hori. Alde batetik, dutxe planaren lor. Dutxe plana da, eskarien gaitxia. Zaten bat, doiketa plana aplikatzen duten dekuetan, eskarien gozten da. Eskarien gozten, barne koste eskarien gozten da, kontrazio ekonomikoa da. Kontrazio ekonomikoa da badaukagu, azkenean, zarrera fiskala hain gaitxia daukagu, defizit publikoa hain igual daukagu. Eta zin dago. Orduan, lehenengo ondorioa atala dezakegu. Merkatu finantzarioaren menpe jarriz, merkatuaren logikan berriz, ez da soluzio. Eta ez dago alternatiba. Badago alternatibari? Bai. Baina alternatiba politikoa da. Zer partan doa egiteke? Ba, zate batean. Eta hori, Latin Amerikako kampo zorrarekin berdin epatu zi. Zer pasatun da, zate baterako? Ba, zorra ez legitima, konsideratu. Ez da legitima bankoak egin dutena. Eskuratu dauden rekurso guztiak. Eta aprobetxatu, egero bestiei esate baterako, igot egitxotzeko, hori zara, ez da legitimoa, zentzu horretan. Eta zegatik, eskuratu dituzte, egiten izugan eskola guntzak, baina lau guzti horretzen zentzuk aldoa, zentzuk horretu behar dituzte, dituzte, gaurko kontribuienteak, gaurko zer da, gaurko horretarrak, eta biharko horretarrak. Eta tozen beraun alditan jarretu behar dut horretzen. Erretarrak horretu dituzte. Osea, estatu eman du, baina, zorra horiek, guk horreindu behar dugu, era gure zeme alabak horreindu behar dituzte baita. Orduan. Eta, orduan, ez dira legitimoa. Zorraren auditoria publikoa egin behar da. Eta horiek batzuk esaten dute, horrez PP-koek eta tertulietan esaten dute, bai baina, hor daude aurreztaile txikia gaudu egia da. Bueno, ba, egin behar dute, zorraren auditoria publikoa, aurreztaile txikiek obratzea bermatuz, eta bestiarekin beste gauza da. Ikusiz, zen nori ordaindu eta nori ez, ze ordaindu daiteke eta ze ezin da ordaindu. Osa, beste kontaktu da, behar da. Eta nola konpondu deuda publika horren arazoa da? Azkenean, bankoek ez dute konponduko. Hori, banko zentrala, zuzenki, interes tasa txikia, pero interes zero, aplikatuz, konpondu dezake. Bankoei eman ordez, zuzenki azkenean diru publikoa ordaintzeko estatu horien. Eta beste sistema fiskala. Nunen gehiago dutenek, betinean ikasen dagoa, ordaindu berute gehiago. Eta hori, ematen diko egiten, margen de maniobra, askundia egiteko, margen de maniobra garratzeko, eta beste posibilitateak askundia. Banketxeak okupatu eta kontrol sozialen behar jarri. Ez badu hori egiten, kontrol sozialen pean ez badu hori pintzen, nola baiteko botere publiko kontrolatu. Ez badu hori pintzen banketxeak, ez dauko hori problema politiko. Eta politika borroka, politikoa problema politikoa basatzen dugunean, basatzen dugunean, borroka politika zorraren moratorio eta ezabaltzaren alde gozatzen. Kampo, Latinoamerikako kampo zorrarekin agertu zen borroka politikoa, berpiztu da, logika berdina. Merkatu finanzarioak bizi ekonomiko eta sozialen duten dominazioa aportu. Hor, oinarria zer dago, hor aukera, pintzen dudanean, oinarri zer dago, merkatuai kendu sol publikoa iguruz espekulatzeko posibilitate. Botere politikoi merkatuari kendu. Aukera hori merkatuai kendu. Beka bestela ez dago alternatibari. Eta hori da, esate bat erako, Espainia, estatu bezala, Grecia,
Portugal, Irlanda, Italia, edo beste batzuen duki dezaken alternatibo bakarra egoera horretan. Bueno, eta ez dut hiru erenean sartu behar dutela, ez da garrantzitsua. Garrantzitsua da nire euskarri. Kokatzen dut ere krisi, hau da, izate bat erago, krisi finantzarioaren. Ikuspegi hau dago gara. Bai, galderarik? Panorama egia zan, Antxone ez da oso ona. Nik lehenko unian ere, batek umetan zuen, diru fiktizioa euro bakoitzeko laroi euro inguru edo eun euro inguru, zuke okresparago eun euroko dirutza fiktizio hori aipatu duzu. Beraz, gertaliteke hemendik lasterrera Argentina bezalako korralito egoera bat, eta mundu guztiak ateran egizatea diru bakutik eta horre problemak izatea. Ez dut uste. Ez. Gertaliteke. Hor bau da trantzioa. Txe hor, inoraz dutxe egiten esate bateko Islandiaren. Islandiaren, bai, ahi bila. Eta Islandian adibide beste politio okidute, baina ez dut konpondu gora, baina beste politio okidute esate bateko. Islandian dago, ez dago sort, ez estatu txikia da, biztani gutxiko estatua, eta hor esan dute, ez dut bankoi, ez bankoi, guk, zen dugu bankoak. Bankoi kiebra egiten nahi dute, kiebra egiten esate da, kiebra egiten dute. Gero esatea duzu hor publikoa, egun konturatu behar dugu. Banku etxean orto hori giratu egiten dute, hainbeste produktu derivatuak eta beri, bera dira tekniak bilitea jatea, kartzera da. Fin, egin dute beste. Eta beste erkin, beste anasorteko bankoi eukaten zorra, hori negoziak. Eta negozitok egiterakoan esan duzen dute, inversore batzu baita, inversore baita ere, ezin dute kokatu, egin pertatutako. Egin dute esate bat erako, aztertzen dituzte esorra, parte hau bai, parte hau ez, esate bat erako. Eta Islandia momentu enten askundean dut dabe. Bakarrik inglesak eta holandesak, ipini dira oso gogor esan ez, ningun horrendu behar duzuen, guztia. Eta hor dago problema bat, Islandia dauko problema bat, baina oso kuriosu da beste politikoa eman dute, beste politika. Badau edukean zentzu horretan. Gerta daitako lako katastrofe bat baita ere, europea. Dan, momentu enten dut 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 dut, Espainiako estatuan porrota bat daukagun, Europako laugarren ekonomia izan ez, porrota euro ezin du soportatu, erreskateak ezin dut egin dut ezin dira soportatu, ez daukagun nahiko hainbeste dirua Espainiako erreskatea egiteko, eta porrotik txala izango da. Zerak, ingresia da azkenean Europako ekonomiaren dibian, ben Espainia da, izia, nintik kamarra, nintik biratxe da, behin beste goza da, zentu baterako, orduan, eta ez daukagun hori soportatzeko aukera, edo baina bidean. Hor bat dago, zate bat ebazte alternatiba. Baina azkenean da, logika onartzen dugu, ero problema politikoa plasaratzen dugu. Eta problema politikoa konsideratzen da, bi elementos egoen nagusi, izan dago guztieta. Bada, zorra ilegitimoa da. Zorra ilegitimoa da. Eta auditoria publikoa eskatzen dugu. Eta bankuen kontrol soziala. Ero, jau dago,